Iepa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Football Manager 2008 honetara. Badakit pasaden denboraldiko joko bat dela, baina, bueno, doain izegoen Epic Gamen, erabaki dut bot bat kanalera ekartzera, eta hori hasiko gara partida berri batekin. Eta hasiko gara, bigarren memaia, lehen taldea. Ez, a ver. Bilbao Atletirekin esaterako partida eskarra. Ea zen moduz moldatzen garen eta guzti hori. Bai. Jo, badirudea Total Warhammer jokoetako karga pantalla asko zela geldoago. Pero bueno. Bai. Jarri dut taktikoa. A ver. Bai, hemen gutxi gora bera dena parekatua dago. Hasiko gara. Informazioa bot bat denari buruz. Bale, ez badugu fitxaketa egin garo eto. Gainera horrela nahi nuen jokatzen zaitetan taldearekin hasieran lehen denboraldi hori egitea, eta gero ikusiko genuke zer gertatu du. Bale, saiatuko gara helburu horretara heltzen.
barrata etorri berdin da, egin duzu zer askar eta punto denbora askorik ere ez galtzeko honetan. Vale, taktikak. Ai, horrela ondo. Vale. A ver. Programa. Vale. Andor.
A ver. Hori ez. Vale. Vale. Eh, vale. Campora. Jarraitu dugu.
Ai, abeltxan lehenengo partidura bintzat. Aurrera. Vale, son dos. Andar. Vale. Debe ser de egin automatiko. Estelemen izan daiteke nahiko aspergarria. Ya bueno. Aurrera.
Ay, a ver... Hamalau egun lehenengo partidurako. Ah, vale. Aurrera goaz, amaik egun. Ja, bueno. Aurrera. Vale. Venga. Vale. Venga, goazen.
Berrio partida grabatzen. Eta lehen nazioa egiteko. Bueno, ba, aurrera goaz. Vale. Vale. Ia, laizte lehenengo partidua eta horren ostean ba bukatutzat emango dugu bideo hau. A ver. Bueno, aurrera. Partido una.
Vale, eta lehenengo partidua. Random.
A ver. Jorge Pérez ez daukagu. Dezakitzen bat aldaketa egin daitezken. Pero honekin zen zailatzen.
Ba, bueno, lagunok, hau esan da dena, espero gustoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago, hau.